Gaur martxok 12 hemen elkartuga Iruña herriko eragile desberdinak, 39 urte betetzen dialako Zego Euskal Herrin herri langileek ezezko osoa eman ziola Espainiar estatua OTANen sartzeko referendumen, ez? Eta garai hartan 10-etikan 6ek ezezkoa eman ziten OTANeri, eta ikusten dugu gaur egungo koiunturan berriz ere borroka hori hartzeko beharra, ez, eta ez dela soilikan memoria ariketa bat edo egiten ari garena, baizik eta bada deialdi bat, ez, internazionalismotik berriz ere OTANen kontrako borrokari berrartzeko. Garai hontan, koiunturalki edo esan genezake bizi gala azkeneko 2 hamarkadatan ofentsiba imperialista bat ematen nahi dela, ez, mendebaldeko burgesiak bere beso armatua OTANekin, ez, eta horren adibide da zenbat frente desberdin dauden, ez, eta inkluso intentsitatea zenbat areagotzen nahi den munduko hainbat eremutan, ez, izan Asia mendebalden, izan Sahelen, Abiaialan, Europa ekialden, Asia ekialden ere bai, ez, eta honek erakusten digu, ez, frente asko horiek mundu mailako gerra batenuntz bideratzen ari gala, ez, eta egoera hontan beharrezkoa dela internazionalismotikan aurre egitera. Horrekin batera, argia da, ez, Europar Batasuna ze modutara aiden militarizatzen, ze modutara aiden armatzen, ez, eta inkluso industria armamentistika bultzatzen, eta askotan igual Errusiako aitzaki bat hartuz, mino badakiu sistema kapitalistak bere baitan daukila gerra aurrera eramateko beharra, ez, inherentea dela irabazitas aurrera eta aurrera irabazten joateko gerrak behar ditula, ez, eta bai Europar Batasunen bezala Euskal Herria zapaltzen duten bi estatuk, ez, sozialki eta nazionalki zapaltzen duten bi estatuk ere sujeto aktibok izaten nahi diala OTANen eta ofentsiba imperialista hontan. Badakiu esaterako Espainiar gobernuk 2024en 300.000 euroko gastu militarra izan dula, ez, honek esan nahi du hamarkada baten triplikatu dula, hirukoiztu dula gastu militarra, edo Frantziar estatuk ere datorren 5 urtetako bere gastu militarra 40%era igo nahi dula, ez, eta egoera hortan ere Euskal Burgesia seinalatu nahi dugu, ze hemen bertatikan, ez, zentro imperialistatikan badaude armamentistikan implikatu dauden enpresa asko, esaterako Nafarroan dugun Emetorres, Kafek ere modu indirekto baten nola areagotzen duen militarizazio hau, ez, edo elikatzen duen, baditugu Sapa edo bestelako enpresa batzuk, ez, eta zer esanik, ez, Bardenasen daukiun tirokanpoa, ez. Orduan, hemen zentro imperialistatik ere badugu zer seinalatu eta badugu zer borrokatu imperialismo basati honeri aurre egiteko, eta horregatikan elkartu gaur hemen Iruñerrin.